Kaixo, Margoa naiz, gu bigarren akoa gara eta aurkeztu dizugu gaurko telebista saioa 2024ko martxoa 22a da. Aurrera, Asier, mesedez. Nik Asier naiz. Dakizuenez, hilabete honetako 20an udaberria hasi da. Aurtengo udaberrian 3 edo 8 egunetan egingo du euria eta tenperaturak 7 gradutik 14 graduran egongo dira. Nik Tobias naiz, Ainize eta Angeles aurkeztu digute gaur eguraldia. Aurrera, Ainize eta Angeles. Nik Ainize naiz, nire ikurra Ainize. Gaurko eguraldia eguzkitzoa eta lainoak. Ni Nikolas naiz, nire ikurra lehenengo platera patata. Bigarren platera tortilla. Eta postrea Mandarina. Hauek dira martxoan betetzen dituzten urteak. Tiago. Dantzatuko genuke plazoren eguzkizpiak zure itzalapena. 3 urte beko gelan dagoaz 27an 4 urtea binan 7an 5 urtean Muhammad 31an Erik Lonel 2an Jose Lius 18. Adiós. Gordetako ametxen kutxa irekia. Lehenengo Gabriel 26an. Lehenengo Santiago 30an. Bigarren Tiago 22an. Ainize 23an. Asier 11an. Kener 13an. Bigarren Uian 20an. Alan 4an. Gordetako amerdi txikietako festetan. 3. Sofia eta Ruth 5an. 3.
Joane hogeita lauan laugarren Mateo hogeita seian laugarren Aron ametsan ametes amaungkan soungkarreni aku asene neresian karni amasengan soriona gutxioli. Nik Danen naiz eta informatuko dut martxoaren eskolako ekintzataz. Martxoaren 7 ipuin kontalari bat etorriko da euskal mitologiari buruzko ipuinak kontatuko digute areto nagusian elkartuko gara 11:30 Martxoaren 7 emakumearen eguna izango da eta horretaz hainbat ekintza egingo ditugu eskolan. Nire izena Daniel da eta kontatuko dizuet lehenengo zikloko otsailean egin genuen irteera Tore Madariagara joan ginen otsailaren 1. Ni Lur naiz eta nire ikurra da ikurra oso ondo ibili ginen Urdaibaiko paisaia kontenplatzen eta azaldu zizkiguten zein animali eta landare bizi diren ekosistema honetan. Eta asko gustatu zitzaidan dorreara igotzea eta autobusean kantatzea ere bai. Nik Angeles naiz eta oso ondo pasatu nuen laberintoa. Nik Kener naiz eta gure gomendio izango da hau. Zaindu behar ditugu gure basoak eta bota zaborra eta ez piztu. Ez bota. Nik Dara naiz. Nire gomendioa da eta
itxi mesedez. Topan zerura eroritako enomenez. Nire izena Isabela da eta kontatuko dizuet egin dugun esperimentuak. Landareak nola elikatzen diren kolorante desberdinekin egin dugu. Hemen dago argazkia. Zizpiak zure itzalapela eta marrazten. Espinaka hosto batzuk birindu ondoren paper lehorgailu batean hostoen klorofila eta karotenoa ikusi dugu. Argazkia erakutsi. Dako biziko zela. Eta honekin amaitzen dugu gure telebistaren saioa. Ondo izan eta hurrengorarte.